Bizkaiari dagokionez, 2020a aldaketa urtea izango da. Batzar Nagusian lehendakari aldaketa izango dugu. Nik 8 urte eman ostean nire ordezkoa Belate Olabarriak hartuko du eta aldaketa urtea izango da. Pozik noa, esan nahi dut zuzendaritza eraldatua, azken urteetan jende berri dezente sartu da, lantaldea ere egonkortuta uzten dut eta maila hortan pozik noa. Bizkaiko elkarteak erronka nagusiena bi ditu egunerokoan, alde batetik hezkuntza arautua eta bestetik sustapena. Hezkuntza arautuari dagokionez, eraldatzen joan den taldea izan da, eguneratzen, azkenean garaiak aldatzen direlako, eta inbertso irakasle izatetik eskualdeko eragile izatera pasa dira azken urteetan, eta horrek onura handiak ekarri dizkigu, batipat hor sortu delako sare handi bat, behintzat Bizkaiko eskualde guztiak bere hartzen dituena, eta maila hortan oso aurrera bide handia egin dela. Hezkuntza arautuan egiten den lanak urteetako bermea dauka, eta hainbeste eskualdeta zabaltzeak eta hainbeste ikasle ukitzeak nolabait guri ere eman digu berme bat eta baita ere edapen sare handi bat. Eta sustapenari dagokionez, azken urteetan txapleketan inguruko gogoeta bat ere egin du elkarteak, eta hor aldaketa handiena izan da kuadrilla artekoa sortu dela, eta baita ere nolabait eskualdetako txapleketak eskualdez izan ordez nolabait nahasian ere egin direla, eta nolabait horrek ere eduki duela bere bilakaera. Orduan laburbilduta, esku honetan uzten dudala elkartea, pozik egon naiz urte guzti hauetan, eta sorte hon datorren talde guztiari, eta eskerrik asko.